gaurkoan saio berezia daukagu, elkarrizketa izateaz gain, gure protagonistek zuzenean ere abesti pare bat eskainiko dizkigutelako, nik eta ongi etorri Itzi eta Alberto. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Gurekin ditugu Itzi eta Alberto Guillak. Duela gutxi duela urtebete edo proiektu berri bat sortu zuten bien artean, eta proiektu horren inguruko xehetasunak azalduko dizkigute, eta abesti pare bat ere eskainiko dizkigute hemen zuzenean. Lehenik eta behin gogora artean zuzenean ari garen emititzen bai aigaraldea.eus ataritik, YouTubeko gure kanaletik eta Twitcheko kanaletik ere bai. Orduan edonork bai pantaiaren atzean, hemen faktorian zaudeten artean, edonork galderaren bat edo luzatu nahi badia gure bi gonbidatuei, beldur gabe galdetu eta elkarrizketaren amaieran naraziko dizkiegu eta erantzuteko Prest. Prest, segur. Bueno, gai ez dakit, baina prest bai. Oso ondo. Abiatuko dugu elkarrizketa. Duela urte bete, aipatu dugu lehen, sortu zenuten Itziber proiektua, baina aurretik, bai zuk Itzi, bai zuk Alberto, ibilbide luzea egin duzue musikaren munduan. Hasiko gara igual zuregatik Itzi, zu hainbat proiektutan ibili zara aurretik, gaur egun ere beste proiektu batzuetan basaude murgilduta. Agian labur biltzen badigu apur bat, zin izan den zure ibilbidea musikaren munduan, musika elektronikoaren munduan, eta bebai, ze beste proiektutan zoden gaur egun sartuta. Bale, talde moduan hasi nintzen Laudion. Horrela Arrazabal ondoko lokaletan horra ginen, rock, kainerito egiten, baina, 11 abesti ostian, taldea ustu inzan. Orduan pixkat decepzion handia izen zen, baina, aurrera segidu got. Eta, orduen aizegorria sortu zen, orduinako taldea. Eta, pandemiak min asko inzoskun, lokalak eta itzita egon ziren, eta orduen ensaio barik egon ginen, baina barrido hasi gara indarra hartzen eta bestiak ja zuzentzen eta esperantza CD-a grabatzeko negu hontan, ia dan ondo urteten dan eta Albertokin aizegorrian egiten dugu folk, rock, pixka fusiño, diferente abesti ezberdinak, ez dakit, talde baten barruan. Eta Albertokin, oindala pare bat urte hasi nintzen, eta... Talde zentutan gutxi egon naiz, bakarrik atxean zaiatzen eta zerbait egiten, gauzak egiten, baina orain dela 2 urte, horren dara jokin base bat duen eta zan nion itxiri hotxa jartzeko eta hasi ginen. Zuk, Alberto, musika elektronikoaren munduan eskarmentu gehiago izan duzu aurretik, nola murgildu ziren? Hori urteak eta frogak egiten, eta hotxa barik bakarrik ritmo bat egiten eta hori urte asko, baina ez asko, zer izazio da. Eta, komentatu duzu, zenukala hor nolabait base bat, gonbidatu zenuela Itzi da base gainean hitzak edo ahotsa jartzera, horrela sortu zen Itziber edo... Hori da, Itziber Itzi izenatik eta Alberto edo berri izenatik. Eta eta ahotsarekin musika gehiago da. Eta, hasi zenuten horre proiektu berri hau, honezkero keres banago, 3 abesti plazaratu dituzue. Aipatu dugu hasieran, ona ere etorri zaretela proiektu orkestera, baina bai zuen musika ere jenda horrean erakustera. Orduan, igual lehenik eta bain, ondo iruditzen bazaizue, entzungo dugu zuen azken abestietako bat, ez? Bidez idorretik abestia joko duzue.
otsailean bertan plazatutakoa. Orduan, bueno, entzun dezagun orain, nola zer den Itziber eta, bueno, nolako soinua daukan. Animo, hor dituz instrumentua. Eskerrik asko. Zentzuaren zakuak zora bilatzen zara. Sentimenduek ekarritako arrazoien bila. Urdinezko zintzaun erreldu baten antzerako gorputzan zartuta. Joan etorrian geldiri. Zalantzek blokeatutako lurralde hontan. Mundu triste hontan. Belainoak harrapatu tutututututututa. Belainoak harrapatu tutututututututa. Bidezidorretik bizimodu osoan. Bidezidorretik bizimodu osoan. Bidezidorretik bizimodu osoan. Bidezidorretik bizimodu osoan. Eskerrak zaren zomendia bizitakoak berotuko zaitu. Akaso nonos bizitakoak itzuliko diren nean. Orainaren ardia jarraituko duzu zumendiaren berotasunean. Orainaren ardia jarraituko duzu zumendiaren berotasunean. Bidezidorretik bizimodu osoan. Bidezidorretik bizimodu osoan. Bidezidorretik bizimodu osoan. Bidezidorretik bizimodu osoan. Eskerrik asko. Bueno, jarretuko dugu elkarrizketarekin. Bidez horretik abestia jo berri duzu hemen gure aurrean. Otsailean plazartu zenuten abesti hau. Eta, bueno, konta iguzu da, burbat, kantu berezia da, hainbat konturengatik, zergatik, zer dauka kantu honek? Bueno, pixkate, momentuak egiten dutzuna idaztea, ez? Osa, ez dakit. Bai, holan, izen zen pixka zaila, osa, injatan idazteko zaila, baina nik uste dut ondo geratu dala. Bai. Bai, igual
egiten den, eta Hartu moratzen. gero letra azaldu gutxi, bidezi horretik. Bueno, bai abesti honetan, eta bai, bueno, duela gutxi kaleratutako bestean be bai, euskaraz idatzi dituzue hitzak, aurretik, bueno, proiektuari hasiera eman zinioten ingelesezko hitzak ziren. Zer nolako garrantzia dute hitzek orokorrean, ez? Itziber proiektuan eta euskarak zer nolako pisua dauka? Bada, nik uste dut dana. Azkenean euskeraz pentsatzen dut eta orduen errestasun handiagoa dekote euskeraz idaztea. Erderaz uste dut ez dakitela idazten. Eta ja, gaztelaniaz eta ingelesez asko dago mundu osoan, ez da? Bai. Eta hemen beribera dugu euskaraz. Garrantzia berezia dauka letrak basearen gainetik, edo bueno, nola orekatzen da aldetik musika eta hitza. Pixkate, bai, osea, deko oreka eta ez, osea, aldi berian berak emoten doztanean basia, pixkate pentsatzen dut, zer transmitzetze hostan base horrek, ez? Eta gero, bai, zetaz dekoten gogoa idazteko eta fusin hori. Orduan, nolabait sorkuntza prozesua da, lehenengo basea sortzen duzu, ez, Alberto? Eta, bueno, Bai hori da, lehenengo musika, eta gero ja ikusten da, letra gintitzen du bizkaran, eta jartzen da letra, hori enkajatzeko, eta gero ja regloak eta hori, ja betetzen da guztia. Eta guztia ide duzu ez zuen kabuz, ez? Bai grabaketa, basearen sorkuntza... Bai, normalian estudioaren etxean grabatzen dugu, pero tema bidezi horretik grabatu dugu batzen nagusia ekakiak garatorekin, handoango estudioetan. Bai, baina gutxi gora bera gure kabuz egiten dugu. Gero, bueno, Itziber proiektuan badago beste hirugarren aldagai bat, esan dugu baseak, hitzak eta gero ere, garrantzia berezia eman diozue proiektuan ikus-entzunezkoei, edo bideoklipei, apur bat, zergatik eta, zer nahi duzue transmititu horrekin, ze garrantzia daukate? Horrekin, igual, jenderia heltzeko edo, igual zuzenean ez dago pentsatu eta musika hau zuzenean jotzeko, posiblea da, baina igual hori dago pentsatuta. Eta bideoklipekin hori erresa da, eta egiteko eta niri entzuteko. Ez dakite adibidez ez daukagu sare sozialik asko, bakarrik kandal bat dutu eta bit. Eta pizka bat nikatuta igual nago, zenbait sare sozialak eta beti beltzak dizin egiten eta hori saldu eta igual ez da gure filosofia, bakarrik kanal bat daukagu YouTubeen, bideoklipa, nahi baduzu biatuan eta zuentzuko duzu. Ez daukagu Facebook, Twitter, ez dakizen, TikTok, ez dakizen. Eta bideoak ere, ikus-entzunezkoak zuk ekoizten dituzu, Alberto? Bai, hori da, egiten dut, eta hori azken bideoa bidez, Berlinen grabatu genuen, eta nahiko latokiz berdina, eta esperientzia politua izan zen. Zergatik Berlin, ez da zer ikusi dauka bestiarekin? Hiri handia eta bizitza handia du, hori neguan, hauza bat da. Gura ginen estudio batetara eta gero Berlineko kaletatik, eta dakatze, igual zu dakizu itzi zerretik Berlin. Pixkate izen zen, bebai basia dalako elektroindustrial toke badeko, ez? Eta, pixka bebai egin une eskapadatzo batin batera, laguna gaialako,
Eta aprobetza ginen bideoklipa grabatzeko, osea, pixkat dana. Bai, Bueno, baina berdinek badauka, ez, konexio hori. Bai. Musika elektronikoa. bai, hori da. Bai. Oso ondo. Bueno, ez dakit, hiru abesti plazaratu dituzu, esan duzu, ez? Daudela ikusgai Itziberren YouTubeko kanalean, inork, bueno, berriz entzune badu jo behar diguten bidez idorretik, bueno, sortu dituzten eta sortuko dituzten gainerako abestiak, hor bilatzea baino ez dauka. Orain ze asmo dituzu, 2023ari begira, nola irudikatzen duzu proiektuaren oraina eta, bueno, etorkizuna? Planeatuta dago zerbait egingo dugu, baina poliki, hau brisarik eta poliki, ez da? Bai, gure filosofia da lasai. Baina bai, badeko pentsauta pixkate abesti punki bat, ez? Osea, punkan bidean. Bueno, ikusiko dugu. Oso ondo, ez dakit pantaiaren bestaldean galderarik duen norbaitek, bestela, bueno, joango gara amaiera ematen elkarrizketari, eta, bueno, azken kanta bat joko diguzue. Horretan sartu aurretik, joko diguzuen azken kanta, seguro bati baino gehiago hori ezaguna egingo zaio, bertsio bat delako. Zergatik erabaki zenuten, ez? Bertsio hau egitea. Bueno, pixkate esan nahi esangurantzua deko, ez? Eta 80. hamarkadako abestia da, Ani Lennoxena, eta oso ahots eta letra potentea deko, ez da horregaitik guztua jakun. Eta, bueno, bideoklipa dago grabauta Lamusako parkean, eta, bueno, Albertok beste behin lan kristona egin jau, egin zauen, eta polita geratu zen. Ani Lennox abesti bat hori egitea, eta hau kritikoa. Bai. Bueno, usartu zineten, eta orain, bueno... Eta zuzenean zailagoa da, baina teknikoki eta hotzekin eta guztien, baina usartuko gara. Oso ondo. Bueno, Sweet Dreams abestia entzun aurretik, bueno, gure aldetik besterik gabe, agurtzea eta eskerrak ematea Zuei. eta Albertori, gurekin egoteko tarte bat ateratxagatik, eta, bueno, zuei abestia gurekin partekatxagatik. Eskerrik asko zuei. Eta espero dugu berriro hemen izatea, bueno, esku artean dituzuen proiektu horiekin, abesti dantzagarri eta punki horiekin. Ia. Eta mila esker ere pantaiaren bestaldean zaudeten guztioi, besterik gabe utziko zaituztegu Alberto eta Itzirekin, Itziber proiektuarekin eta Sweet Dreams abestiarekin.
the seven seas. Everybody's looking for something. Some of they want to use you. Some of they want to get used by you. Some of they want to abuse you. Some of they want to be abused. Sweet dreams are made for peace. Who I am to disagree. I'll travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Son of they want to abuse you. Son of they want to get used by you. Son of they want to abuse you. Son of they want to be abused. Sweet dreams are made for peace. One I am to disagree. I'll travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made for peace. One I am beside me. I'll travel the world and the seven seas. Everybody's. Sweet dreams are made for peace. Who I am to disagree. I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made for peace. Who I am to disagree. I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet dreams are made for peace. One I am to disagree. I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Sweet